Euskal Soziometroaren datuek Euskal biztanle gehienak azken 2 urte hauetan egoera politika hobetu delakoan daudela islatzen dute. Baina gehiengoek ere etaren amaierako oraindik denbora beharko duela eta utzitako errezelo politiko eta kulturalak hemendik urte askotara desagertuko direla uste dute. Eusko Jaurlaritzak erantzukintzun politiko handiena duena instituzioa da. Gaurko egoera soziopolitikoari dagokionez, bi gauza nabarmentzen dira. Neurrizko optimismo pertsonal eta kolektiboa. Egoera politikoari buruzko percepzioaren hobezkuntza nabaria. Gobernu honen gestioa hasi zenetik 15 puntutan igoa da alegia. Ikerketaren arabera udalak dira gehien baloratutako erakundeak, diputazioen eskumenak dira gutxien ezagutzen direnak eta Eusko Jaurlaritza hautematen da ardura politiko handiena duen erakunde moduan. Lehendakaria buruzagi politikoen artean ezagunena da eta aprobazio indizerik altuena duena.